Milaka gara. Asko gara herri eta jendarte honek aurrera egin dezan egunero lan egiten dugunak. Kalean, parkean, lantokian, etxean, gauzeko bera egin dezaten aurrera pausoa ematen duten emakumezko eta gizonezkoak dira Euskal Herria Bilduren aktibo honenak. Norbera bere bertsiorik onenean, gure gaitasunak, jakintzak eta dedikazioa jendearen zerbitzura eskainiko ditugu. Garai berri bat dator, zurekin herria gara.